esanekoa izan eta bakea. Aski alda maite dut ozen esatea. Euskaraz bada zerbait, Hitzeko izatea. Esazu hitz bat sendotuko naiz. Hitz bakar bat. Egunon, Iruñeko Gazteluko plazatik, Laba elkartetik, Euskaraldiak eta Euskal Herria irratiak auzolanean gaur antolatu duten saio berezi honetatik. Iruñerriko uinetan barna zabalduko dugu gure ahotsa, baina horretaz gain irudia gaur, Euskal Herri osora, mundu osora zabalduko dugu euskaraldia.eus eta euskalherriairratia.eus webunen bitartez. Hartara gaur gu entzuterik egonen da, baina gu ikusterik ere bai, eta are gehiago hurbiltzen bazarete Laba elkartera gu ukitzerik ere izanen duzue. Gu diogunean, zentzurik zabalenean, bai gu, esatariok, aurkezleok, Euskal Herria irratikook, baita gurekin izanen diren lagun ugariak ere, izan ere gaur publikoa badukagu hemen, entzun dadila. Bueno, hori da, zarata. Eta zergatik saio berezia, bada, biztan denez Euskaraldia astear dugulako, hirugarren Euskaraldia hain zuzen ere donako honetan, akaso eskuaraldia esan beharko genuke, eskuararena bai, baina eskuarena ere bai, izan ere gugandik oso gertu 8 kilometrora Irulegiko esku hori topatu dute, eta zer nolako pizkundea izan den Euskaldun guziontzat sorioneku sentitzen gara azken egunotan. Nola nahi ere, honen inguruan iruzkintxo bat eginen dut, oso ongi dago zer egin zuten duela 2000 urteko euskaldunek edo proto-euskaldunek, baina euskararen etorkizunera begira, garrantzitsuena, erabakigarria, egungo euskaldunok zer egiten dugun da. Beraz, Santi Leonek esan elukeen moduan, bada erronka zail bat, baina erronka kitzikagarri bat izan ere guk, euskararen herri edo euskal herri imaginarioa maite dugu. Hori esan eta gero, gaineratuko dugu Euskal Herria irratian euskara eta hitza lanabes dugun komunitatearen komunikabide honetan, asko gustatzen zaigula Euskaraldiaren, hirugarren Euskaraldi honen goiburua, badakizue, hitzetatik ekintzetara pasatzeko garaia. Beraz, pasa gaitezen hitzetatik ekintzetara, has gaitezen gure saioarekin, izan ere goi mailako gonbidatu bi dauzkagu gurekin. Euskaraldiaren ezaugarririk behinenetako bat da, hain zuzen ere elkarlanean egiten dela, antolatzen dela herri ekimeneko euskalgintzaren eta administrazio publikoen artean, eta hain zuzen ere topaguneko eta Nafarroko gobernuko ordezkari bana dauzkagu gurekin, batetik Oskar Zapata, topaguneko Nafarroako zuzendaria, egunon Oskar? Egunon. Eta bestetik Mikel Arregi, Nafarroko gobernuko Euskararen Institutuko, edo modu laburragoan esan da, Euskarabideko zuzendari kudeatzailea, ezta? bai, alaxe, egunon. Ederki, bada egunon bioi ala bioi, eta hasiko gara tartarrean, hasiko gara hizketan. Hirugarren Euskaraldia 6 urte joan dira, beraz, lehendabizikoa egin zenetik, denok nahiko fresko, edo zaharrunok nahiko fresko daukagu hastapen hori, baina kaso gogoratzea eta oroitaraztea komeni nola sortu zen ekimen hau, eta topaguneak zer nolako rola jokatu zuen horretan? Bueno, bai, Euskaltzalean topagunea behitik gora eraikitako gizarte mugimendua da, eta normalean tokian tokiko elkarte bazkide horiek pentsatzen dute beren herrian zer behar duten eta horien arabera ekintzak eta ekimenak antolatzen dituzte. Kasu hau ere hortik dator zentsu batean, Durangon aspaldin hasi ziren Euskararen egunaren bueltan ekimen berezi bat edo provokatzaile bat antolatu nahian eta Euskarak 365 egun ekimena martxan jarri zuten. Garaitzu berean, inkluso lehenago, Lasarten, Euskararen maratoia ekimena ere martxan jartzen zuten, hor 41 orduz egoten ziren eta Euskara hutsez funtzionatzen, hor ari ziren rolen bueltan hausnarketak egiten, eta bueno, topaguneak bateratzailean egiten du batetik eta bestetik edatzailena, ez da hor hausnarketa kolektibo bat egon duzen mugimenduan, eta ikusi genuen aktibazio masiborako ekimen bat sortu genuela bi ekimen horiei begira. Hori izan zen, esan dezagun hausnarketa, eta ikusi genuen ere, oraingo honetan behar genuela ez bakarrik herri ekimenetik honi heldu, baizikan herri ekimena eta administrazioa batera aritzeko aukera ere bazela. Horrela proposatu genien administrazio ezberdinei, ontzat eman zuten, eta arez geroztik hasi ginen 2018ko lehendabiziko edizio horren nolabait antolaketan.
Ederki, eta 6 urte joan dira, tartean pandemia bat izan da, heldu da garaia guziok txapa jartzeko, guziok gure hizkuntza ohiturak eta ingurukoen hizkuntza ohiturak astintzeko, zer nolako giroa somatzen duzue, pandemiaren ondoko lehendabiziko euskaraldi honetan? Ona, oso ona. Egia esateko herri somatzen da ilusioa, aurten udazkenean beranduxeago aktibatu dira herri batzordeak, baina giroa eta ilusioa sumatzen da herri eta txoko guztietan. Badakizu kazetariok tema berezia daukagula zenbakiekin, zenbakietara ekartzerik bai alda? Bai, eginen dugu euskaraldia bukatzen denean. Ederki, izan ere, eta hau garrantzitsua da, izena emateko epea oraindik zabalik dago. Halaxe da, eta jendea konbidatzen dugu izena emateko, nik uste dut importantea dela, bai, ez bakarrik zenbakiagatik, baizikan atxikimendu gisa ere badelako, ez? Eta gainera butxadura batzu izan dira zerbitzarietan, eta oneren batean ez da erraz egiterik egon, ez da kritika bat, baizik eta arrakastaren berrespen bat, adierazle bat, eta orain pentsatzeko da alako butxadurarik ez dela errepikatuko, beraz une egokia izaten alda horretarako. Azken galdera bat neukan zuretzako, Oskar, legealdi baten amaieran gaude, Nafarroako parlamentuan, ez da egit, datorren legealdira begira, iruzkinik, gogoetarik, proposamenik baote duzun, edo legealdi honetan zerbait azpimarratzeko, zuk esan? Bueno, nik uste dut 2015ean hasi zen bide horretan, urratsak eman dira. Hizkuntza politika batek 3 zutabeetan urratsak eman behar ditu, bai, aldi berean ematen baditu asko sobe. Azken 8 urte hauetan zutabe batean, baliabideen zutabean urratsak eman dira, eta hurrengo legegintzaldian horiek sendotzeko eta egonkortzeko eskaera egingo dugu, ezta? Bestetik ikusten da, plangintzaren zutabean, bigarren zutabea baita, urratsak eman direla, osea, plangintza, plan estrategikoa idatzirik badagoela, onartu gabe, edo nonbaiten hor gelditu da, ezta? Nik ulertzen dut, hurrengo legegintzaldian, aukera egon behar duela, bide horri helduta urrats berriak eta planteatzeko. Eta 3. arlo juridikoan, hor hankamotz ibili gara, eta espero dezagun hurrengo legegintzaldiak akordio politiko berriak sortzea, behar dugun euskararen lege sustatzaile hori benetan onartua izan dadin. Ederki, hortik heldu beharko diogu, Mikel, azken galdera hori izan da, zure lehendabiziko galdera, jite molde berekoa izan behar, legealdiaren amaiera honetan, eta Oskarrek aipatu dituen horien ingurumari horretan zer nabarmenduko zenukezuk? Bueno, Oskarren hitzetatik abiatuta argi dago, legealdi argi ilunekin ibilitako legealdia izan dela, ez? Urrats sendoak ematen ari gara, hizkuntza plangintzaren aldetikan urratsak eman dira eta helburuak bete dira, baina beste alde batetik oraindik bizirik daude eta eraginkortasunez euskararen gaineko aurreiritzi batzuk, beldur batzuk, eta nik uste hurrengo legealdiari begira bilatu behar dugula modua, euskararen aldeko sustapena, euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatzearen aldetik ematen diren urratsak ezinbestekoak direla, gizarte honetan benetan sinisten baldin badugu berdintasunean. Horrek ez du esan nahi, atzera pausoen norabidean gaudenik, eta nire itxaropena da gutxienez urrengo legealdian barkatu urrats sendoagoak emateko aukera izango dugula. Zuzenean ari gatzaizkizue, horren erakusle, oraintxe zerra soinua zarata sartzen ari dela, goizeko tenore honetan rotaflexa piztea erabaki duen auzokoari, eskuminak, agur bero bat hemendik segituko dugu kontuarekin, hemen ikusten ari gara, ezta? Elkarlanean herri ekimeneko euskalgintza, administrazio publikoak, zer nolakoa da elkarlan hori? Korapilatxua da, ez da korapilatxua gustora ari zarete, nola dijoa kontua? Gure aldetikan gutxienez argi dago gustora ari garela, baina gustora ez bageunde ere ezinbestekoa denez elkarlana gure burua dinamika horretan ikusten dugu. Oskarrek aipatu du gizarte eragilengandik zer nolako asmoak bultzatu ziren 2016-17 urteetan,
bete-betean sartzen ziren Euskara bidearen helburu estrategikoetan, hizkuntza ohiturak aldatzea, erabilerarako guneak eta dinamikak sortzea, hizkuntza estresa saiesteko estrategiak ere garatzea, eta esan genuen, guk ezin diogu ezetz eman ibilbide honi. Gainera, argi dago ere, instituzioek bakarrik ezin dutela hizkuntza baten politika eraldatzailea gauzatu, gizartearekin batera egin behar den dinamika da. Eta orduan hori gauzatu da 5 urte hauetan edo hitzarmenen bidez, hitzarmen horietan noski oinarrizko ekarpen ekonomikoa jarri da, eta urte hauetan gainean ikustut poliki hobetu den arloa izan da, baina beste alde batetik administrazioari ere egin beharrak ekarri dizkio. Agian abiadura motelagoan administrazioak ere urratsak eman behar dituelako herritarrak euskaraz hartatuak izateko. Hor badago, gatoz halako tradizio batetik, ez da boterea kontra boterea, nik uste dut horren premia ere badagoela, eta uztartu behar dela beste bide hauekin gauzak horrela, hori guzi hori horrela, zer espero duzu? Zer espero duzu Euskara bidean, 3. Euskaraldi honetatik? Bueno, lana ez neurri handi batean topaguneari dagokio, osatu diren lan batzordei dagokie, gizarteari, eta hortikan etorriko den erantzuna gure ustez aurreko urtetan bezain indartsua izango dela espero dugu. Lehen aipatu duzu pandemiak ekarri zuela nolabaiteko parentesis bat, eta nik ere somatzen dut gogoa bat dagoela konpromiso eta ariketa soziala hartzeko eta bultzatzeko jendearen artean, eta nire itxaropena da gutxienez aurrekoen mailara iritsiko garela, eta gainditzea lortzen baldin badugu, zoriontzeko moduko lanaren emaitza izango dela. Bada labedi, Oskar Zapata, Mikel Arregi, mila esker gurekin izateagatik, jarraian halako indikatibotxo labur bat, eta egiazko protagonistei emanen diegu jarraian hitza, erran nahi baita, belarri prestei, eta hau biziei izan ere horiekin kolasa osatu nahi dugu gaurko saioan, erran nahi baita, pasako direla gure mikrofonoen aitzinetik, haietako asko, arigunerik interesgarrienetako ordezkaria, musikariak eta beste hainbat. Beraz, indikatibotxo hori aldaketa duin samarra eta txukun samarra egiteko, eta bere alagatoz kontu gehiagorekin. Ozen denok, eman bide Euskal Herria irratiare! Euskal Herria irratia. Inkestagileek galdetzen badizute, esan ozenki, Euskal Herria irratia entzuten dut eta arronago. Egin dezazun bidea. Badut maiu bat, badut maiu bat, jakinen bazen uzeien goxoden. Badut maiu bat, badut maiu bat, jakinen bazen uzeien goxo. Azoka landa benen, astean behin bakarrik. Neure izkera ez da zera bera, 24 zazpi. Hauxe da behar nuena, maiu bat. Gero eta gutxiago falta da Sanfermietarako, eta gero eta gutxiago falta da 3. Euskaraldia asteko mintzatu gara, topaguneko antolatzaileekin mintzatu gara, Euskara bideko ordezkariekin oso ongi dago haien azalpenak entzutea, baina guk gogoa daukagu, batez ere entzuteko
Belarri presten eta aho bizien mintzo haiek baitira protagonista. Honako honetan gainera badauzkagu, nola esan, prototipikoak, kanonikoak, izan ere badaukagu euskara irakasle bat eta euskara ikasle bat rol horietan, izan ere gaur gure publikoan, hemen Laba elkartean, Iruñeko Gazteluko plazan, hainbat euskara ikasle eta irakasle eukiko ditugu, Arturo Kampion euskaltegikoak eta hizkuntza eskolakoak, bigarren horiek oraindik iristeko badaude ere. Bon, Arturo Kampion euskaltegitik, hau da, hemendik 200 metrotik etorri zarete, Xavier Martínez delezea saio ikustera, egunon, zemau zabiltza? Baita zuei ere, erki, primeran. Hau bizi izateko prest? Bai, noski. Edarki. Eta Ester Díaz de Serio. Mila esker, hau bizi, gure elkarrizketa proposamenari baietz esateagatik. Zuri eskerrik asko. Gerturatu pixka gehiago mikrofonoa otoi, eta lehendabiziko galdera zuretzako esan dugu, ezta? Hau bizi eta Belarri prest prototipikoak dauzkagula. Gero sakonduko dugu kontzeptu hauetan, baina esaten digute, jakintza ezagutza ez dela gakoa rol bat ala bestea hartzeko, baizik eta jarrera, ezta? Hartuko dugun jarrera. Beraz, burutik pasa zaizu hau bizi izatea, Ester? Ez, gustatuko litzaidake, baina errealista naiz, orduan oraindik ezin da izan. Ea, urrengo edizioan lortze dudan. Ederki, ardura botako diogu Xabierri, ez? Irakasle ona bada, datorren urtean lortuko duzu, bestela, bueno, ikusiko dugu. Zergatik egin zara Belarri prest? Uste dudalako momentu honetan nire euskara mailarekin erosogoa izango naizela. Eta noiz hasi zinen euskara ikasten eta zergatik? Pues zergatik beti egin nahi dut eta bueno, gure hizkuntza delako. Eta gero nik beti horrela sentitu izan dut. Eta orain dela urte asko hasi nintzen ikasten, baina gero hainbat arrazoiarengatik utzi behar izan nuen, eta gero berriro duela urte batzuk, berriro heldu nion. Ederki, ze ordutegi daukazu, euskaltegian? Bueno, ordutegia, astelehenetik ostiralera, goizeko 8:00-tik 9:30 arte. Gora euskararen gudariak, zuek baitzareten lehen lerroan, ari zaretena meritu handiz, beraz, txaloak zuentzako, kidearentzat zuentzako, eta ironia zipitzi gabe, benetan, sekulakoak zarete eta ez dakit aski eskertzen dugun euskara beste bide batzuetatik hartu genuenok. Entzun ditugunak entzun eta gero ez dakit entzun nahi zaitu da, Xavier, esan edote, esan beharrekoak esan da daude. Gauza handirik gaitzeko. Arturo Kampion euskaltegian, zenbat urtez irakasle, ikako veteranoa zarazu. Egia esan ez dut kontua ora zehatz mehatz egin, baina 20 urte bai, nik uste. 21 urte bai, ez da, eta hau bizi zergatik? Bueno, ez dakit aukera ona iruditzen zait, urte osoan zehar beti izaten dugu kezka hori, ez da? Bueno, lehen hitza euskaraz esate baterako ez egiteko, euskaraz ote dakiten ez dakizun tokietan, eta holakoetan, zenbat aldiz, ez? Gaztelaniaz hasi norbaitekin, eta handik tarte batera konturatu biak euskalduna garela, eta ara, jakitera, ez, lehenago hasiko ginen euskaraz, ez? Eta, bueno, zentzu horretan olako gauza hauek, bueno, berretsi egiten dute edo gogoratu, ez, jarrera horiek oso garrantzitsua direla, eta lehenengo hitza euskaraz esatearena, adibidez, urte osoan buruan izaten dugu, baina euskaraldian presenteago izaten dugu, eta, bueno, inertzia hori, ez, barneratzeko, aukera ona iruditzen zait. Eta gero txapak ze lagungarriak diren, ez da? Bai, oso lagungarriak. Bai, ez. Ez, txapena oso lagungarria batez ere,
ezagutzen ez duzun jendearekin aritu behar duzunean, ezta? Bai, nahiko adierazgarria izan da, txapezari ginela nik zu zapaltzea txapa sartzeko, ezta? Hor egon da alako zera bat. Azken kontu bat, ari ginen zera, herri ekimeneko euskalgintzaren eta administrazio publikoen arteko elkarlanaz, euskaltegiak hor zaudete, beti borrokalari, diru laguntzetan aurrera eginda, berezik azken 2 urteotan, nabarmen, okerrezpa naiz, €1.000.000 gehiago izanen dira diru laguntzetan euskara ikasten duten ikasleentzat. Ingurumari horretan guztian nola daramazu kontua, botere kontra botere tradizio batetik gatoz, orain bestelako bideak zabaltzen dira, zer? Ba, ez dakite, arestian Oskar Zapatak esandakoaren ildotik, ez? Uste dute nahiko ongi laburbildu duela egoera zein izan den ibilbidea, azken legealdi honetan, azken 2 hauetan, ez? Horra, baliabideen zutabe hori aipatu dut, eta horretan aitortu beharra da, aurrera pausoak egin direla, eta bai, ongi, ez hobeki, askoz hobeki. Baina gero horre batez ere legearen ikuspegitik eta beste zutabe juridiko hori, ez, egoera kezkagarri xamarrean, eta, espero dezagun aurrera begira, horrek ere besteen bide bera, ez, segitzeak. Ederki, eskertzen dizuegu, elkarrizketa onartu izana, bereziki Esterri oso ongi joan da, Ester urduri zeunden hasi aurretik, ez dakit ongi egin duan, bikain egin duzu, esker mila elkarrizketa egiteagatik, eta horretaz gain, publiko moduan etortzeagatik, orain iristen ari dira hizkuntza eskolako ikasleak ere, eta gero ohar bat irrati berite egiten dugu, egiazko irratia, Laba elkartean gaude, kafetegia da, kafeak prestatzen ari dira, eta tarteka kafe makinaren soinua zarata ere entzunen duzue. Erritmikoa egiten badute, akaso uztartuko da Broken Brotherseko lagunen musikarekin. Izan ere mingaina dantzan jarriko dugu gaurko saioan, baina horretaz gain gorputza ere bai, bakoitzaren ahalmenaren arabera. Ez gara hemen hasiko dantzan kameren aitzinean behintzat, baina hori egiteko aukera izanen da, musika ere izanen dugu zuzenean, Broken Brotherseko lagunen eskutik nolanahi ere hori izanen da, aholku interesgarri zenbait, entzun eta gero beraz, txalo pixkaba, zarata entzun da diamen publikoa badaukagula, eta berehala gatoz bueltan. Pandemia guztien gainetik eta krisi energetiko guztien azpitik, Euskal Herria irratia beti zure ondoan. De dio, ze izan da hori? Meteoritoa Iruñerrian. Nola da posible? Meteoritoa. Pandemia, krisi energetiko eta meteorito guztien gainetik, Euskal Herria irratia beti zure ondoan. Alzenekien etxe bizitzetako 4 sutetik bat tximiniak eragindakoa dela, alakorik ez gertatzeko, jarraitu aholku erraz batzuk eta gozatu erosotasunaz segurtasun osoz. Profesionalak kontratatu zure etxea eraiki edo berritzeko, aldizka mantentzelanak egin eta tximinia behar bezala erabili. Ez jolastuzuarekin, gozatuarekin. Informazio gehiagorako tximiniak.nafarroa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Atxeden osasuntxua lortzen laguntzen dizugu. 50 urteko esperientziarekin, bakoitzari hobekien egokitzen zaion ohea gomendatzen ikasi dugu. Koltsoneria Gorritxon aurkituko duzu bilatzen duzun hori. Behar guztietara egokitutako produktuak ditugu. Koltsoneria Gorritxo, Tafaia 26 bis, Tuterako Benjamin 8 eta Urdas Monasterioa 51. Koltsoneria Gorritxo, bizi atxedena. Koltsoneria Gorritxo, vive el descanso. Pozik gaude Ermitagainako merkatuan zu ikusteaz, bertan lanean ari baikara zerbitzurik onena, kalitatezko produktuak eta higiene eta osasun baldintza onenak eskaintzeko. Baina erosketak etxera eramatean nahiago baduzu, deitu 644-5 telefonora edota sartu merkadoenkasa.es webgunean eta enkargai ezaguzu zure erosketa. Ermitagainako azoka beti zurekin, Nafarroako gobernuaren diru laguntzarekin. Itxaso karabanak, 30 urte baino gehiago karabanin sektorean, autokarabanak, kanperrak eta karabanak, Adria eta Benimar marken banatzaile ofizialak gara, 2020ko modeloak eskaintzan eta 2021ko berriak dagoeneko salgai. Itxaso karabanak, eskirotzeko bigarren eskualde industrialdean, Iruñetik 5 kilometrora. Zure abentura gurekin hasten da.
Zuzenean ari gatzaizkizue Laba elkartetik auzolanean ari gara Euskaraldiaren eta Euskal Herria irratiaren artean halako saio berezia egiten. Jon Celestino, musikari ezaguna Iruñerriko estena, Nafarroakoan, Euskal Herrikoan, eta kolaboratzaile ezaguna Euskal Herria irratian, oraintxe aipatzen ari zinen Euskal Herria irratia xarma galtzen ari dela. Garai batean ez dakit lubakietan genbiltzan eta gaur zuzenean ari gara Laba elkartetik 3 kamera adimentsurekin zer da hau. Agian lubakiaren pixkat atontzea, baina lubakia izaten jarri zen duelakoan. Bai, zalantza izpirik gabe. Baduzu alako ibilbide bat Euskaraldiarekin, underground moduan hasi zineten, izan ere lehendabiziko Euskaraldian egin zenuten Nafarroako sintonia, soilik Nafarroakoa, eta bigarrenean jada salto egin zenuten mainstreamera eta Euskal Herrikoa egin zenuten. Hoixe, helduen urtean pentsatzen dut internazionala eskatuko digutela, hola, puskaz. Planetartekoa horrelako zerbait ere, gainera bigarrenarekin bideo ederra egin zenuten, DJ Reimirekin eta, ezta? Oso bideo berezia, lausosekin egina. Bai, pentsatzen dut polita izan zela, bai. Gainera utzi ziguten bidea bai kantua eta bideoa gure kasa egiteko, eta pentsatzen dut polita izan zela, bai. Ederki, gaur arratsaldeko 7:00 Zentral Kafea Antzokian Euskaraldiaren hasieraren karietara eginen duten jai horretan izanen zarete. Halako Broken Brothers Brass Bandaren mini bertsioa daukagu, zer prestatu duzu gaurko saio honetarako? Gaur, orain goizekorako, joko dugulen biziko Diabolo Kiwi taldearen nolako bersio antzeko bat. Ederki, eta arratsalderako bidenabar, enizun galdetu behar, baina erantzuteko gogoz ikusi zaitu danez? Arratsalderako oraindik orduak falta dira, orduan, pentsatuko dugu zeo zer. Bidean, ez da, asmatuko dugu. Ederki, zuekin guztiokin, eta nabari dadila, jada, hizkuntza eskolakoak etorri zaretela, ikakoak hemen zaretela, Broken Brothers, zarata, bai, txaloak. Shout
Irratian, euskaraldia.eus webgunean, gero gehiago, beste bi kanta joko baitituzte zuzenean. Eta orain, osoan arrosa une bat, gune batetik bestera eta izketan, ikaragarria maila azken boladan Iruñerrian daukaguna, benetan gozatzen ari garenez, Iruinkokoa, Laba, Iruñerriko eszenaren loraldia, zer da hau, Iñaki Sagardoi? Egunon. Bueno, esanen dugu, bazarela topaguneko kidea, Nafarroako Euskaraldiko koordinatzailea, baina horretaz bain, Jon Celestinorekin batera, Loraldian Bilbon hitzaldi bat eman zenuen, kontu honetaz guziaz, ez? Zer gertatzen ari da Iruñerria? Erantzunean ezin gara luzatu, baina Euskal Herritik edo mundutik ikusten ari direnentzat, azalpen jabur bat, zer demontre gertatzen ari da hemen? Bueno, nik esanen nuke azken urteetako gauza on askoren erupzio txiki bat, hemen Laban gaudela, metaforak birziklatuz, edo? Igatua baina eraginkorra. Hori, funtzionatzen du oraindik ere. Eta esan nuke hori dela bide askoren bide gurutzea, besterik gabe. Ederki, bada bide asko horien edo ugari horien erdigunean elkartu gara hemen Laba elkartean, eta asmoa da zurekin zenbait kontzeptu soziolinguistikori buruz hitz egitea, baina modu harinean, inor ez dadila usatu, inork ez dezala aldegin soziolinguistika eta alakoak Itxiko ditugu bateak bat zala. Itxatea, favorez, bai, esia, bai. Bueno, lehenik eta behin, jada ipatu ditugu, Belarri Prest, Obizin rolak, ariguneak ere bai, labur mintzagaitezen hori ez. Beraz, lehendabizikoa Obizia, zer rol da hori? Bueno, Obizia lehen aipatu dute hortik, jarrerarekin lotua dela, ez? Eta, bueno, Obizitxapak jarriko duena edo Obizi rola erabaiko duenak hartuko duen ardura edo erronka izanen da euskaldun guztiekin euskaraz egitekoa. Eta, askotan gertatzen zaigu, hemen Iruñerrian, gure egunerokoan, parean duguna ez dakigula euskalduna den edo ez, eta holako kasuetan lehenengo hitza beti euskaraz egitea. Belarri Prest? Belarri Prest edo eginen dutena da gonbidapen esplizitu bat. Alegia, mesedez, niri euskaraz egin, eta gero, erantzuna momentuaren arabera, erosoen den hizkuntzan emanen luke, segurazki askotan, gehienetan euskaraz izanen da, baina gerta daiteke ere, erdaretan edo ematea. Ezagutzarekin lotzen dugu, bi rol hauen arteko hautaketa, baina ez dago ezagutzarekin lotua, baizik eta jarrerarekin, argi gera bedi. Hori da. Hasieratik hori izan da Euskaraldiaren proposamen orokorra, alegia, portaeretan, roletan, jarreran, erabileran, azken finean, eragitea. Despistaturen batek akaso ez zuen ezagutuko hau guzi hau, baina gehienek bai, gauzak horrela sargaitezen da kontzeptu pixkat komplikatuagosetan arigunea konparaziora zer da, zertarako balio du? Bai, arigunea da 2020an, bigarren Euskaraldiko ekarpena, ez da? Hori da, pandemia garaian izan zen, eta orduan, egia da, tabernak ere itxita genituela garai hortan, baina ideia zen jauzi bat egitea norbanakoetik kolektibura, ez? Alegia, hizkuntza ohiturak norbanakok aldatuko ditugu, baina baita ere taldetan eta taldeka aldatzea interesgarria da, eta ez hori bakarrik, espazioak irabazteko asko ditugulako oraindik, eta orduan, ariguneak azken finean dira euskaraz lasai aritzeko guneak. Uste dut hasieran esan dugula, astin ditzagun gure hizkuntza ohiturak etxean, lanean, kalean, eta tabernan ere esanen dugu, ez baitago horren urruti tabernak itxita genituen garai ilun ura. Segituko dugu konplikatzen kontua. Osongi, kontzeptu hauek edo rol hauek edo gune hauek argi ditugu, badago beste kontzeptu bat akaso argitzea komeni dena estres linguistikoarena, guziok bizi baitugu, euskaldun guziok bizi baitugu. Bai, estres linguistikoa da, azkenean, hizkuntza gutxitu hiztunok bizi duguna gure egunerokoan. Izan ere, erabaki ahalmena dugulako kasu honetan euskaldunok, bi hizkuntza ezagutzen ditugulako, 2, 3, 4 eta 5 ere, baina, erabaki behar dugu. Alegia, denda hemen Iruñeko karriketan, denda batera edo taberna batera, berriro erabiliko dut adidea, sartzen garenean, 6 hizkuntzatan egin erabaki behar dugu barkatu. Eta askotan, horrek sortzen du gugan olako eztabaida sistemiko bat, ez? 6 hizkuntzatan eginen dut, euskaraz, hasiko naiz, aber zaurpegi jartzen didan,
erdara zoko dut erosotasunaren izenean edo aitzakian. Eta, bueno, azkenean, hori da, Euskaldunok bizi dugun pixkat estres, alde hortetik, amorrua askotan gertatzen zaigulako erdaraz hasi eta bapatean euskaraz erantzun, eta orduan da, hola, erru universal bat gainera bizkarretara erortzen zaiguna, batean, joder, honekin euskaraz egitean nuen, eta dara 10 urte erdaraz egiten, ez? Eta, bueno, azkenean da, Euskaldunok ditugun kezka, zalantza, erru, eta hori da. Eta iaia genetikoki barruan dauzkagunak, nik gogoan dut 3 urterekin, alabak taberna batean esan ziala, zergatik ez diozu euskaraz eskatu, Euskaldun itxura dauka, banekien erdalduna zela, baina egia da, belarritako bat zuen sudurrean, eta neska bat zen zerbitzaria, eta hile gorria eta zaize, eta iruditu zitzaion Euskalduna zela, eta 3 urterekin jada horrelako kezkak baditugu barruan, ez da, erroetan sartuta. Horre, sortu dira azken boladan, ahalduntze tailerrak hain zuzen ere estres hori aurregiteko, estrategiak, erresilientzia lantzeko horrelakoen aitzinean, ez da egun asko luzatzeko honen inguruan, baina holako har batzuk edo zerbait ere esan dezakegu, Iñaki? Bai, azkenean Euskaraldia ariketa erraldoi bat da, esperimentatzeko, gure hizkuntza ohiturak hausnartzeko, eta hortarako ere bai, ez? Holako gure burua alduntzeko alde batetik, eta baita ere, hor Gema Sanginesek erabiltzen du asertibidade linguistikoaren kontzeptua, ez? Eta da, askotan gertatzen zaigula, kontinun batean, alde batean badugula lotxa, eta bestean agresibidadea, alegia, iztun moduan batzutan egiten den, euskaldun moduan batzutan egiten garena da lotxatu, eta bestetan agresiboi jokatu, ez? Eta ordan, pixkat, ia bertutea lortzen dugun erdiko puntua dela asertiboki heldu diren 15 egun horietan, heldu diren orain ditugun 2 aste hauetan, aukera dugulako... Edo heldu diren 15 mendeetan, esan dut, entxaia ezagun orain eta segi ezagun gero. Egia, heldu diren 15 mendeetan, lasaiki gure karriketan, gure kaletan, eta toki guztitan, saia gaitezen, aukera ederra dugu gainera, urrengo gunetan gure aukerak identifikatuta egonen direlako gainera, bai arigunen identifikagarrekin, baina baita ere txapekin, ez? Eta horrek erreztuko du estres linguistiko horren efektu negatibo hori edo. Ederki, azken galdera txorakeriatxo bat da, baina argitu nahiko nuke. Izan ere gaur estreinatzen ari gara, gure kamera adimentsuak Euskaraldiarekin batera egiten ari garen saio honetan, eta ibili gara dena seki prestatzen, eta hori ibili naiz Igor Eskudero teknikariarekin, orain arte soinu teknikari, eta orain irudi teknikari edo bideo teknikari ere bihurtu zaigunarekin kaironak edo errotuluak prestatzen. Eta atera zaizkit, Nafarroako Euskaraldiko 2 koordinatzaile, nola kontua, zer dago, zeu eta Jon Zapata. Zein da kontua, 2 zarete? Euskarrek aipatu du beti gora eraikitako erakundea dela hau, eta horizontala. Beraz, hemen banatzen ditugu gure ardurak. Oda, koordinazio horizontala, zoragarria, ederki atera zara ataka horretatik. Entzun dadila, hemen jende mordoa dagoela, hainbat euskara ikasle zaudetela, txaloak, merezi ditu, oso azalpen onak eman ditu. Eta bere alagatoz bueltan indikatibo jabur bat aldaketa txukun xamarra eginen dugu eta esaten ari gara, osongi daudela azalpen soziolinguistiko hauek, antolakuntzaren inguruko azalpen hauek, baina hemen protagonistak egiazki direla ahobiziak, belarriprestak eta ariguneetako protagonistak eta antolatzailea jarraian, 2 arigune nahikoa bitxi eta deigarri izanen ditugu gurekin. Hori da, indikatibo bat eta bagatoz bueltan. Uholde guztien gainetik eta sute guztien azpitik, Euskal Herria irratia beti zure ondoan. Dio, zer da hori? Igel zaparra da, igelak ari du aizu. Ara, begira, matxo, igela zerutik bera. Uholde, sute eta igel zaparra da guztien gainetik, Euskal Herria irratia beti zure ondoan. Opa. ¿Eginen dugu euskaraz? Yo contigo, pero si no sé, joder, que me da latxa. Nik ez dakit. Nola ez dakizula? Ulertzen duzu, ezta? Bai. Orduan, nik euskaraz eta zuk nahi duzun bezala. Hau bizi? Belarri prest.
Badator, hirugarren Euskaraldia, eta hori ospatzen ari gara saio berezionen bitartez, Euskaldunon hiriburuzagiko bihotzetik, Laba elkartetik, Gazteluko plazatik, esaten dute Gazteluko plaza dela, Iruindarron egongela, bada egongelaren barruan, besaulkiri gogokoen azalantza izpiri gabe Euskaldunontzat, Laba elkarte hau ederki hartu gaituzte, irrati berite egiten ari gara, izan ere publikoa daukago, hainbat euskara ikasle, kafea hartzen ari dira, Josu Ganuza lankideak sekulako lana egindu kamerak montatzen goizean, eta orain patata tortilla pintxoa jaten ari da, guri begira, honegin, eta guk aurrera segituko dugu, Ariestian iragarri bezala, ariguneekin, azaldu digute zer diren ariguneak, eta orain bi adibide izanen ditugu gurekin. Bigarren orduan, proletargoaren ariguneak izanen ditugu. Volkswagenetik etorriko dira, eta Emausko trapuketariak ere etorriko dira. Orain, beste bi izanen ditugu berezi xeagoak nolabait esateko. Izarra tanatorioetako buru, Mikel Idoate, ongi etorri gurera. Bai, kaixo, egunon. Bueno, normalean pilotaz mintzatzen gara, gaur beste solasgai bat izanen dugu, ezta? Astelenero izaten baita Euskal Herria Irratian kolaboratzaile eskuzabaltasun handiz, gure iragarlea ere bada, bejonde jola. Eta gurekin alaber, Arritz Romeo zinegotzioia Iruñekoa, baina egun zuzenbide irakaslea Nafarroko Unibertsitate Publikoan, ezta? Hala da bai. Bueno, ederki. Hasiko gara, zuen ariguneekin, zindagizut, Idoate, txisten merke gehiagorik ez dudala eginen, baina bat etorri zaigu gura, eta bestela trabatuta geratuko zait, kontrako eztarritik joanen zait, eta min hartuko dut. Bota. Bai, Izarra tanatorioetan Euskara bizi-bizi, ez da? Ba bai, bizi direnen artean bai behintzat. Bueno, bir formulatuko dut kontua eta serioago eginen dut. Tamalez, egokitu zait behin baino gehiagotan, izatea zuen tanatorioetan, eta jabetu naiz, errotulazioan, iruditerian, publizidadean, gurean egiten duzun publizidadean, Euskara oso presente izaten dela beti. Bai, hasieratik ez, duela ja 6 urte, sortu genuela Izarra tanatorio izeneko proiektua, 13 belatoki ditugu, eta bai, hasieratik argi geneukan ze enpresa modu izan nahi genuen, ez? Eta batez ere, Bixal Nafarroara begira, zer behar zuen guk uste Nafarroako gizarteak, ez? Baina, egia da Euskaldun zonalde, oso Euskaldunak diren zonalde batzuetan hori normala dela, baina beste batzuetan ere, egia esango izut, boi baten zarenean, adibidez, duela 2 aste ireki genuela Los Argosen behilatoki bat, Arronizen, Aion, horren Euskaldunak ez diren zonaldeetan ere, pixkat pentsatu genuen, ez? Hemen ere dena elebitan jarriko dugu, ba bueno, horrelakoetan uste dut, bakoitzaren izaera ere pixkat argitzen dela, eta bai, erabaki genuen, bai ez, behintzat Aion edo Arronizen ere Euskaldun bat badago uste dugulako, edo nork bere hizkuntzan agurtzeko aukera izan bar duela. Eta hori hasieratik zaindu dugu, eta ez bakarri rotulazioan, publizidadean, baizik eta gero gure barneko funtzionamenduan, ez? Artatzeko tenorean ere, ez da? Gure ekipoak, ekipoko kide guztiek Euskaraz eta Gazteleraz badakite, Euskaraz askotan gehienetan egite ditugu bilerak, baina modu natural batean bezala, ez? Azkenan gure nortasuna hori delako hasieratik, ez dugu komertzialki edo marketingarengatik egiten dugun zerbait, baizik eta guk sinesten dugu eta horrelakoa garelako eta ongi funtzionatzen ari da, eta uste dut ere, Euskaldun mundu hori ere pixkat erakartzen ari garela, eta batzutan ere horrek nik uste laguntzen duela, beste enpresari batzuei ere burura ekartzeko, horrela ere egin alda. Zegia da, hau Euskal Herria osoan zehar egiten dela Euskaraldia, eta bidez Gipuzkoako errealitatea, ez da Nafarroako errealitatea. Eta batzutan, Nafarroako toki batzuetara zoazenean, beldurra izan dezakezu, ze kontrako jarrerak ere badaude, ez? Baina guk behintzat, hasieratik hartu ditugu, edo jaso ditugu nik uste dute erantzun honak, eta horretaz oso harro gaude eta pozik. Ederki, beraz, Euskaraldiarekin bat egiten duzue, ariguneak sortze dituzue, baina nola esateko zuek aurretik ere sortua zen ituzten. Bai, hori da, ez? Oskarrek askotan esan digu, eta hau egiten duzu, eta egin behar du, guk horrela hasieratik egin dugu, ez? Eta gero Euskaldia etorri zena, esan dugu, gu izango gara, lehen aditadiko bat hori egiten duena, baina gu hasieratik horrela egiten genuelako, ez? Egia da oraindik, nik uste dut ere hobetzeko gauza desente baditugula, batzutan agian hazen zaizkizulako, edo pixkat eguneroko horretan agian ez diozulako horren besteko garrantzirik ematen, agian garrantzitsuak diren gauza batzuei, baina bai, modu natural batean, gure nortasuna euskalduna izatea da, baina ere esango dizut, bakoitzak nahi duen hizkuntzan egitean, ez? Eta Euskaraldiak nik uste dut hori ere
zaitzen duela, ez? Gu gaztelera zagurtu nahi duenak gaztelera zagurtuko dutugu, baina euskeraz nahi badu, euskeraz. Inposiziorik gabe, alegia. Bai, bakoitzak nik uste dute... Duela 2001 urtetik inposiziorik gabe. Zer demontra. Ederki, osongi. Aritz Romeo jauna, Euskaraldiaren aurretik aipatu zenidan ikasturtearen hasieran. Euskal Herria Irratian egin behar dugu atalen bat edo, eta prestatzen ari gara, zuzenbide irakasleekin oso giro polita sortzen ari baita fakultatean, Euskaldunak gero eta gehiago baikara. Zenbat zarete, Aritz? Ez da zerrendatuta dauden eta zenbatuta, baina gutxi gora bera. Bai, lehakina zerrendatuta bai, izena bizenak ezagutzen dugulako, ez ofizialki, baina Euskaldunak garenok izanen gara, bederatzi 10 bat, kontuan izaten baldin badugu zuzenbide graduan dozentzia, irakaskuntza ematen dugun irakasle guziok. Irakaskuntza ez da bakarrik zuzenbide departamentutik ematen, baizik eta baita ere beste departamentu batzuetakoak, eta hori da, hala da bai. Jakina gehienok zuzenbidekoak gara, baina osotara izanen gara 10 bat, 10 inguru, eta hala da, esan duzun moduan, horretan lanean ari gara, atal berezi bat sortzeko zuzenbidea, musika, adibidez, adibide bat jartzeagatik, ez? Nola interpretatu daiteke gaur egun datu personalen babesa, pribatutasuna, adimen artifizialaren inguruko zuzenbidea eta Lapoia Rekordsen abestiak, ez? Konparazioa. Bai. Esate baterako. Interesgarria zalantza izpirik gabe. Aitortuko dizut niretzako Nafarroako Unibertsitate Publikoa eta Euskara Plana deja vu baten dela etengabea izan ere 1992 eren egun. Hasi nintzen kazetaritzan eta lehen erreportajeetako bat Euskaldunon egunkarian egin nuen Euskara Planaren gainean. Nafarroako Unibertsitate Publikoeko Euskara Planaren gainean. Aurrera pausoak eman dira, zuzenbideari dagokionez, zenbat eskintzen duzu Euskaraz, nola dago kontua? Momentu honetan, zuzenbide fakultatean, hainbat titulazio eskaintzen ditugu, alde batetik eskaintzen dugu zuzenbide gradua, baita ere, giza baliabideen gradua eta administrazio zuzendaritza eta zuzenbide gradu bikoitza eta gero masterrak, ez? Zuzenbide graduan dela gure karrerarik paradigmatikoena, nolabait esateagatik, momentu honetan 240 kreditu osotara dira gradua eskuratzeko eta horietatik 76 kreditu euskaraz egin ahal izaten dira. Sartu zenean dekanotza talde berria, orduan haunditu ziren edo gehitu ziren irakasgai berriak, ez? Zeintzuk euskaraz egin ahal izan diren. Jakina ikasketak osotara euskaraz ematetik urrun gaude, oraindik ere, baina bide horretan gaude. Beti ere, momentu honetan gure asmoa izaten da, zuzenbidean euskaraz maila profesionalean aritu nahi duenak, zuzenbideko euskara teknikoa izatea, ez? Jasotzea ez bakarrik erdela tekniko, baizik eta euskara ere. Esate baterako, zuzenbidea ez da bakarrik abokatutzan aritzen, hemen Mikel adibide argi bat dugu, uste duzu zuzenbidean graduatu edo lizentziatua zarela, eta, ez da abokatutzen aritzen, enpresa munduan aritzen da, baita pilotan ere, ez daki zuzenbideak eta zuzenbideak, esate dute, zuzenbideak irteera asko dituela, baina ezkenekien pilotari profesionala izatea horietako bat zenik ez da. Baita ere. Eta jakina, edo esate baterako, zonalde Euskaldunean, udal batean, idazkari gisa aritzeko, ez duzu bakarrik jakin behar zuzenbidea euskara, baizik eta zuzenbidea euskaraz jakitea beharrezkoa izaten da. Etxenik esaten zuen fisika atomiko euskaraz eskintzeko behar duzula jakin fisika atomikoa eta euskara, ez da? Labur, 30 segunduan, 15 segunduan euskaraldiak zer ekarriko duzuenera, arigunearen inguruan, izan ere, Broken Brotherseko lagunak zai ditugu eta 5 minutu gorde behar dizkiegu. Zuzenbideko fakultatea bigarren aldiz arigune izanen gara, gure kasuan mezu argia bidali nahi dugu, zuzenbideko fakultatean ere euskaraz aritu ahal dela, badaudela gure ikasketak euskaraz maila batean egiteko aukera, eta, eta behon dizuela, Aritz, sentitzen du, baina gorde behar dugu. Eskuzarta batzuk, indikatibo bat Broken Brothersekoak sartzen diren bitartean, eta 10 baino lehen haien kantua gozatuko dugu. Eskuzarta, bai, Zarata! Uholde guztien gainetik eta sute guztien azpitik, Euskal Herria Irratia beti zure ondoan. De Dios, zer da hori? Igel zaparra da, igelak ari du aizu. Ara, begira, matxo, igela zerutik bera.
Uholde, Sute eta Igel Zaparrada guztien gainetik, Euskal Herria Irratia beti zure ondoan. euskalherriairratia.eus. Iruñerria entzun, ikusi, gozatu. Hartu kontrola. Aukeratu rola. Esaidazu nola. Egin dezagun froga. Ni, hemen nago ni, goizarratz eta Pukuru beterik laba elkartea Euskaraldiaren hasierako saio berezi honetan bejonde izuela, etorri zareten Euskara ikasle guzioi, eta etxetik entzuten eta ikusten ari zareten ontzat, mezua orain Broken Brothersekin utziko zaituztego, bigarren orduan ezkinen ez sartzen denok mailan, Metropoli Foraleko beste aurkezleak, Peio Arginarena handiak, izan ditu gonbidatu gehiago, musikari gehiago, Belarri Prest, Obizi eta denetari gehiago. Beraz, bigarren kanta hau zein izanen da, Jon? Ibilbediren kantu bat. Ibilbediren kantu bat, hori da, orduan sorpresa, ez da? Ederki, bejonde izuela, eman egurra! Onaino, jarraian albistegia, horren ondotik Broken Brothers gehiago. Amarrak puntuan ditugu azken orduko albistea dugu Gasteizko epaitegiak berretxe egin du Basurtuko bihotzeko kirurgia zerbitzua Gurutzetako ospitalera leku aldatzeko prozesua gelditzeko hartu zuen erabakia. Ramon Sánchez. Gozone Sagardui Osasun Sailburuak iragarri zuen Jaurlaritza leku aldatzea geldiarazi zuen erabakiaren aurkako helegitea ari zela prestatzen
pentsatuz epaileak ulertuko zituela Osakidetzaren erabakiaren arrazoiak. Euskadi Irratiak jakin berri du Gasteizko epaileak kautela sartu zuen erabakiari eutsiko diola eta instantzia honetan amaitutzat eman duela auzia. Hain justu, gaurko eguna izendatua zuen Osakidetzak basurtuko bihotzeko kirurgia zerbitzua gurutzetara eramateko. Polemika piztu du Arantxa Tapia sailburuak hondakinak kudeatzeko iragarritako planak. Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiko zabortegien mapa berritzea ekarriko du valorizazio azpiegitura berriak eraiki bitartean. Jose Antonio Asensio, Gipuzkoako ingurumen diputatuak Euskadi Irratian faktoria saioan esan du bere ustez plana berandu datorrela, baina zabortegiak handitu eta berriro irekiko dituzten udalerrietako alkatek salatu dute informazio falta erabatekoa dela. Maialen Arratibe. Bai, Igorren eta Lemoan zabortegiak handitu egin nahi ditu Jaurlaritzak, baina bietako udaletan galdetuta esan digute ez dutela informaziorik jaso bat ere eta tamainako proiektuak eskatzen duela gardentasun gutxieneko bat herritarrekuk. Entzun Iart Gamuzio Igorreko alkatea. Bai, uste dugu ez dela formak holango zozer pentsate herrieri informetako. Prentsa gara bater bitartez, medioan bitartez entero gara, eta uste dut proiektu padekola pizunaikoa, bai udalak eta bai gure herriek, beste modu baten jakin egun. Bergaran ere gauza bera salatu dute, eurekin Jaurlaritza ez dela jarri harremanetan epeleko zabortegia berriro irekitzeko eta Artxandako zabortegiaren itzultzeaz ere kezka agertu dute inguruetako bizilagunek, bereziki Lindanoa dagoelako bertan, eta deigarriena da Gasteizko alkatearen jarrera ezezko garbia eman baitio gardelegikoa zabaltzeari eta bertan hondakin arriskutsuak gordetzeari ere. Behintzat gure aldetik ez da. Ikusita, ez zabaltzea, ez sustantzia arriskutsuak hartzea. Ez azken finean, hor gardelegin ez da inoiz hartu, ez sustantzia arriskutsuak eta beraz horrela jarraitu beharko dugu. Beste muturrean, Jose Ignacio Asensio Gipuzkoako ingurumen diputatua, esan du plana azkartu egin behar dela eta Gipuzkoako eredua jarri du adibide moduan. Bestetik, bakarrik bai da bai lege berria interpretatu epaileek dozenatik gora kondenaturen espetxe zigorrak murriztu dituztela jakin ondoren, Iruñako Sanferminetan neska bat taldean bortxatzeagatik zigortu zuten Manadako kideetako baten abogaduak azaldu du espetxe zigorrak gutxitzeko helegitea prestatzen ari dela. Agustin Martínez abogadua Kanal Sur Irratia. Efectivamente se aplicaba el mínimo penal y habiéndose modificado el mínimo penal, pues entiendo que es más favorable la aplicación. Irene Montero berdintasun ministroak epailei legearen interpretazio matxista egitea egotzi zien eta magistratuen elkarte profesionalak ministroari dimiti dezala eskatu dio adierazpen hauengatik. Botere judizialaren kontseilu nagusiak berriz Monteroren adierazpena gaitzetxe ditu epaile progresistek ere babestuta. Kolonbian gobernuak iragarri du astelenean azaroaren 21ean bakelkarrizketa formala hasiko duela ELN gerrilarekin. El Kolonbian ugenkoariak argitaratu duenez, Venezuelan izango dituzte hartu emanak bi aldeek asteburuan jakinaraziko dute nortzuk osatuko dituzten ordezkaritzak. Eta Perun, Kenju Fujimori, Alberto Fujimori presidente ohiaren semea zigortu dute kongresista zen artean mesedezko tratu emateagatik botoak onura truke negoziatu zituela frogatu dute Arantxi Padilla. Egunon, Peruko Gorte Goreneko zigor-areto bereziak Kenji Fujimori, Alberto Fujimoriren semea zigortu du eraginen trafikoagatik 4 urte eta 6 hilabeteko espetxe eraginkorra egitera bere aholkularia eta beste bi kongresukide oirekin batera. Keiko Fujimoriren anaia gazteenak gainera ezin izango du urrengo 18 hilabetetan kargu publikorik bete eta $150,000 isuna ezarri zaio Peruko Ministerio Publikoak frogatu izan du 2018ko martxoan Kenji Fujimori kongresista zenean eta Pedro Pablo Kuczynski artean Peruko presidentea Fujimoritarren txikiena Kuczynskiren aurkako bigarren kanporatze saiakera geldiarazteko botoak negoziatzen arituztela herrilanen entregaren truke grabaketa bati esker. Errepide sare nagusian Ramon Baldugu eragozpenik. Ez dago trafiko arazo aipagarririk segurtasun sailak esan digunez. Euskalmeten iragarpen arabera berriz. Goizean euria egingo du tarteka eta haizea hegotik iritsiko da eta ostarteak zabalduko dira. Arratsaldean ordea aldatu egingo da eguraldia, haizea ipar mendebaldetik iritsiko da eta zaparrada mardulak ekarriko ditu. Kantauri isurira bereziki haizea aldaketa gertatzen denean temperatura jaitsi egingo da. Esanekoa izan eta bakea, aski alda maite dut ozen esatea. Euskaraz bada zerbait, hitzekoa izatea. euskalherriairratia.eus. Iruñerria entzun, ikusi, gozatu.
Karrikiriren azaroko liburu aurkezpenak. 17an osteguna iluntzeko 7:30, Itzen asperenak Josu Jimenez Maia idazlea, Inés Castilla aurkezlearekin. Karrikiri, Iruñeko Euskaldunon topagunea, Xavier Karrikalau. Ze sagar usain gozoa, nondik dator? Begira, Petritegin sagarra jasotzen ari dira. Eta bisitatuko bagenu, sagardogintzaren sekretuak ezagutzea gustatuko litzaidake. Ekoizpena, sagaztiak, upategia... Boa, ideia ona, gero bertan bazkaldu dezakegu, ezta? Noski, horrela sagardotegi esperientzia osotasunean biziko dugu. Bikain. Petritegi sagardotegia gozatu bizitzaz elkar zainduz. Embutidos Arrieta. Basurde toren txorizoa, txistorra odolkia tripotxa zuria, artixaua gara. Embutidos Arrieta. Bilatu zure denda edo supermerkatuan. embutidosarrieta.com. Zuen osasunari egin nahi badiozu efereka, ez hasi orain bukatu gabe amaituko den dieta. Gure saltegian bertan ari den dietistak baitakieta, hobedela baielika gaien jakien kombinaketa, hobedela baielika gaien jakien kombinaketa. Ekia biodendaren dietista zerbitzu berria. Konsulta hitzorduarekin. 9-8-6-7-6-3-2-2 Euskaraldia bertan da azaroaren 18tik abenduaren bira, ahobiziala belarri prest egin zure aukera jarri martxan, ariguneak, jantzitxapa eta arditzagun kaleak. Informazio gehiago euskaraldia.eus, Euskaraldia hitzez egiteko garaia. Euskaldunaren kupo hori dut betea, esanekoa izan eta bakea, aski alda maite dut ozen esatea. Euskaraz bada zerbait, hitzekoa izatea. Esazu hitz bat asendotuko naiz, hitz bakar bat esua pizten du maiz. Euskadi Irratiko lankideen albiste emankizun laburraren ondotik, hemen gara bueltan Euskal Herria Irratia eta Euskaraldia auzolanean. Irrati zein bideo streamingez ikusten duzuen bezalaxe, horren bitartez berri ona zabaltzeko prest, hirugarren Euskaraldia abitzear dago, txapak janzteko eta denok elkarrekin gure eta gure ingurukoen hizkuntza ohitura gastintzeko ordua da hitz zekiteko garaia. Hartara, ekin diezaiogun, hitz egin dezagun, gure urrengo solaskidea Euskaraldiko koordinatzaile nagusi, Goiatz Urkijo. Egunon, Goiatz? Egunon. Bueno, zer moduz daramazu eromen estres zoragarri hau? Zoragarri, esango nuke, gainera gaurko plaza honetan egoteko aukera ere polita da, somatzen da ez, giroa dagoela, Euskaraldia bihar hasiko dela, gaur arratzaldean badauzkagu hainbat ekitaldi antolatuta, hemen ere Iruñean Euskaraldiari ongi etorria emateko, eta giro hori hemen ere somatzen da, eta polita da orduan gustora, eta posik abiatu da. Orduan sensazio onak aurretik, ez da? Bai, oso. Aizu, 4 urte igaro dira lehen Euskaralditik tresna baliagarria da, oraindik. Bai, eta hala erakutsi digutez, aurreko 2 ediziotako ikerketek erakutsi digute, Euskaraldia bitartean ez, gure hizkuntza ohiturak aldatzen ditugula, Euskararen erabilerak gora egiten duela, eta gero ere ariketak poso hauzten duela, ez? Euskaraldia eta gero ere, hainbat aldatu ditugun hainbat ohitura, hoiekin jarraitzen dugula, ez? Orduan, bai, esango genuke tresna eraginkorra dela eta ea 3. edizionen ikerketek ere hori emaitza hori ematen diguten. Aizu, esan duzu parte hartzea ezinbestekoa dela, handitzea da urtengo erronketako bat, ezta? Izen emateari erreparatzea esate baterako lortzen ari altzarete, zaidazu? Bai, behar dugu Euskaraldia masibo izatea, ez? Euskal Herri osoan egiten den ariketa da, milaka hobizi, milaka belarri prest, milaka arigune,
Eta hori gakoetako bat da, ez? Ariketaren gakoetako bat da masibotasunari, ez? Txapak ikustean sortzen den konplizidade hori, baina horretaz aparte aurten salto bat eman nahi dugu, ez? Eta eragin kualitatibo horretan jarri nahi dugu begia, ez? Ariketa eraginkorra dala erakutsi nahi dugu, Aho Bizi eta Belarri Prest eta baita entitatek ere lorpenak, ez? Lortzen dituztela, erronkak jartzen dizkietela bere buruari eta horiek lortu egiten dituztela, ez? 15 egun horietan, eta datuak bai, 1000 Aho Bizi, 1000 Belarri Prest, 1000 Arigune behar ditugu, ez? Ariketa eroso egiteko, eta ondo egiteko, ez? Eta azken honetan jarri nahi dugu aurten fokoa. Lorpenak aipatu dituzu, baina lorpen zehatzak, ez da? Zein azpimarratuko zenituzke, edo zein lortu nahi genituzke? Nik uste dut hori bakoitzak bere buruarekin egin beharreko hausnarketa badala, ez? Euskaraldiaren aurreko egunetan, inkluso gaur, ez? Pentsatu behar dugu bakoitzak zer lortu nahi dut nik 15 egun horietan, eta zeri ekin nahi diot 15 egun horietan, eta gero jarraipena izan dezan, ez? Ez dakit, okurritze zait, lehen hitza euskaraz egitarena, ez? Askok hori aipatu dute. Edo erdaraz egiten nuen lagunarekin saiatuko naiz apurka-apurka euskaraz egiten, ez? Edo elkarrizketa elebidunetan euskarari eutziko diot, ez? Horrelako lorpen, erronka, txiki handiek uste dugu urrats izugarriak eman ditzakegula elkarrekin, ez? Aizu, aldekotasuna adierazteko egitasmo moduan ikusten duzue oraindik euskaraldia? Guk oso argi daukagu ez dala, ez? Euskararen aldeko kanpaina bat, eta hori adierazi nahi dugu behin eta berriro, ez? Oraindik, ustut pedagogia sozial handia egin behar dela horren inguruan, ez? Baina argi utzi nahi dugu euskaraldia ez dala euskararen aldeko kanpaina bat, ez? Urrats bat gehiago emateko gonbidapena egiten digu, eta hori da gakoa, ez? Euskararen alde egote horretatik alde egitera gonbidapen hori luzatzen digu, eta horretaragoaz, 15 egun hauetan. Sarritan gertatu da nahasmena, ez da? Belarri Prest eta Aho Bizi. Argitu ditugu duda guztiak. Ez esango nuke, lan asko daukagu oraindik. Ze txapa eraman behar dut, ez da? Hau, bestea? Bai, guk beti esaten dugu, zalantzaren aurrean Belarri Prest. Belarri Prest. Belarri Prestek ere euskeraz egiten dutelako, ez? Eta hori da, igual, gure eskema mentalak apurtze dituzte rolak, ez? Uste dugu Aho Bizi dala euskaraz oso ondo moldatzen dana, eta Belarri Presta, igual, euskara ikasten ari dana, eta ez da horrela, ez? Aho Biziek aukera aukaten guztietan euskara egingo dute. Hau da, aurrean daukan pertsonak euskara ulertzen badu, euskaraz egingo du 100%. Eta ez ezagunen aurrean dagoenean ere, euskaraz egingo du lehen hitza, eta ulertzen badu, eutziko dio euskarari, ez? Berdin elkarrizketa elebidunetan. Eta Belarri Prestak aldiz, aldiro erabakiko dute noiz eta norekin egin euskaraz, ez? Beraiek eskatuko dute modu esplizituan beraiei euskaraz egiteko, eta Belarri Prestek erabakiko dute noiz, norekin, eta zergatik egin euskaraz, ez? Baina Belarri Prestek ere egiten dute euskaraz, eta hori ere adierazi beharra dago. Gero, inguruari ere begiratu beharko genioke, ez da? Testu ingurua, ez da berdin goizuetan egitea euskaraldia, edo Iruñean egitea, ez da? Gero eta euskaldun gehiago ditugu, baina gero nola aztertu hori, ez da? Euskaraldiaren parametroetatik. Nik uste dut identifikaziorako tresna izugarria dela, ez? Ni Laudion bizi naiz, Araban, 18.000 biztanleko herri batean, eta ematen du, edo hori esaten dugu behin eta berriro, ez? Gure artean elkar ezagutzen dugula guztiok, baina zenbat sorpresa hartu genituen, lehenengo edizioan eta bigarrenean txapak ikusi genituenean, ez? Eta uste dugu horretarako oso baliagarria dela ariketa hau. Txapak identifikazio tresna moduan hartzeko, ez? Babesgune moduan hartzeko eta ikusteko zenbat aukera dauzkagun Euskal Herri osoan euskaraz aritzeko lasai eta eroso. Aizu, Euskal Herria aipatu duzu, bere osotasunean Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, Euskal Autonomia Erkidegoa, gero iparraldekoak, ez da, Lapurdi, Nafarroa, Xiberua, zema kilometro egin dituzu, ez da, egun hauetan? Asko egin ditut eta asko egin beharko ditut, ez? Baina, polita da ere, ez? Euskal Herri osoko egoera eta ikuspegi ezberdinak ezagutzea, ez? Eta ikustea baita ere, leku guzti horietan zeo zerrekartzen duela euskaraldiak, ez? Beti dagoela zer hobetua eta hori euskaraldiak ekartzen digu gure Euskal Herri heterogene honetan. Aizu ekarri gogora, gaur hasi, bai? Baino amaitu
noiz amaituko da? Bueno, bi arrasiko da, 18an, Euskal gaur Herri txapa irratian- jantziko dugu. Euskal Herri irratian gaur. Gaur txapa jantziko dugu arratsaldeko 7:00, elkarrekin hainbat hiriburutan, bi arrasiko dugu ariketa, eta abenduaren 2 arte luzatuko da. Hasiera hori nolako izango da, gaur 7:00? Egin nahi izan dugu hasiera, ilusionagarria, ez? Bigarren edizioa pandemia bete-betean egin genuen, oso zaila izan zen, ez? Ariketa aurrera eramatea, eta aurten, baldintza hobeagotan egingo dugu ariketa, eta hori ospatu nahi dugu baita ere gaur, ez? Eta ilusio hori, ez? Lehenengo edizioaren ilusio hori, konplizidade hori, berriro kalera atera nahi dugu, ez? Aurten ere gure helburuetako batzan Euskaraldia ikusgarri egitea, eta kalera ateratzea, eta elkarrekin egitea Euskaraldia, ez? Eta nik uste dut helburu horiei tiraka, prestatu ditugula eta antolatu ditugula edo dituztela hiriburuetako batzordeek ekitaldi horiek, ez? Apur bat festa giroan eta elkarrekin Euskaraldiari hasiera emateko. Gero, Euskaraldiarekin lotuta bestelako argazkiak ere ikusi ditugu, ez da? Administrazioko ordezkari politikoak, ez da? Eta beste alde batetik Euskalgintzako kideak, hori ere lortu duzuela, eta ez da gutxi. Ez, eta esango nuke hori bera dela Euskaraldiaren arrakastarako gakoa, ez? Antolatzeko modua, ez? Elkarlanean antolatzen den ariketa sozial masiboa da, Euskal Herri osora zabaltzen dana, eta esango nuke hori dela Euskaraldiaren gakoa, ez? Elkarrekin antolatutako zerbait dela, hasi erakunde publikoetatik, eragile ezberdinetara, Euskalgintzako eragile ezberdinetara, entitatek ere parte hartzen dute Euskaraldian, norbanakoek ere parte hartzen dugu, ez? Moru bolondresean Euskaraldian, eta esango nuke hori dala gakoa, ez? Guztiok elkarrekin sortutako zerbait dala, eta gure sentitzen dugula gutako bakoitzak, eta hori da Euskaraldiaren gakoa. Bueno, amaitzeko euskaltegietako lagunak ditugu hemen, eta streamingen bitartez beste hainbat, irratiaren bitartez beste hainbat, azkeneko galdera, bakoitzari zer eskatuko zenioke, ez da? Azken ordu hauek hausnarketarako erabiltzea, ez? Pentsatu dezagun zer lortu nahi dugun, 15 egun hauetan, ze hizkuntza ohitura aldatu nahi ditugun, ez? Ze aurrera pauso eman nahi ditugun, eta erabili ditzagun, hurrengo 15 egunak hoiek lortzeko, eta behin hoiek lortuta, jarraitu dezagun, ez? Gainontzeko 365 egunetan ere, hoiei eusten, eta inkluso lorpen berriak aurrera eramaten eta lortzen. Ze ongi hitz egiten duen, ezta? Goiatzurki jok. Euskaltzaindiako kide, nahi zaitugu. Nahi duzun arte, estimatua dago. Eskerrik asko zuei. Agur. Emakume batzuik. euskalherriairratia.eus, Iruñerriko Euskaldunon orainkaria, etengabe, gaurkotua, albisteak, iritziak, agenda, testuak, podcastak, bideoak, Iruñerria, entzun, ikusi, gozatu, euskalherriairratia.eus.
Iruñeko bihotzean jarritzen dugu Gazteluko plazan eta musikari tarte eginen diogu saio berezia egiten ari gara, labatik ari gara eta tartekatzen ari gara elkarrizketak eta musika noski eta musikaren erregea gurean Jon Celestino, Broken Brothers taldearekin. Zer entzuteko parada izanen dugu orain, Jon? Emango dugu Adrianek idatzi zuen kantu bat, kantuaren izena da Ordu Zikinak. Ordu Zikinak, nahi duzuenean, 3-2-1, aurrera. Broken Brothers Brass Band taldea. Aizu, nik
destornilladore batekin platilloa jo nahi dut. Horretarako solfeo ez da behar, ezta? Edo bai, behar da. Torneria. Oso ongi. Aizu, bestelako kontuekin jarrituko dugu indikatibo bat Iruñeko irrintzidorretik, mesedez. euskalherriairratia.eus. Iruñerria entzun, ikusi, gozatu. Ozen denok, eman bide Euskal Herria irratiare! Euskal Herria irratia. Inkestagileek galdetzen badizute, esan ozenki, Euskal Herria irratia entzuten dut eta arronago. Egin dezazun bidea. Ez dut inoiz ukatuko zer den onaino ekarri nauena. Ez dut inoiz atzen duko nor zen hain gerutzan ninduena. Ostatu zar baten sokoetan denetatik ikusten hazia. Lehen ere aipatu dugu eta argazkiak ikusten ditugula administrazio publikoko ordezkariak, ordezkari politikoak, eta euskalgintzako kideak euskaraldiaren kontura argazkietan, irudietan, baino administrazio publikoaren inguru horretan euskara teknikariak ditugu eta zein gutxitan aipatzen ditugu. Atzeko lana egiten duzuelako, ezta? Sarritan, egunon eta ongi etorri. Egunon, Peio. Zer modu zaude, ongi? Ongi, bai. Bueno, zure izena, aztu zait bapatean. Maider naiz. Maider Zukuntza. Bueno, zer lan egiten ote duzuen, eta sarritan, udal zenbaitetan, boterea zuen alde, oso alde ez dagoenean, ez da? Bueno, udaletan oroarez, euskararen sustapenen aritzen gara euskara teknikariok, eta, bueno, saiatzen gara udalak duen kolorea izan da ere, bueno, gure lana ongi egiten, eta sustapen bide honetan, aurrera egiten. Bueno, maiz nabarmentzen dugu, ez da, Euskal Herriko osoko administrazioak, baina esan duzun bezala, ez da, zuek egiten duzuen lana oso garrantzitsua dela. Nafarroko zenbat udalek parte hartzen dute Euskaraldiaren antolakuntzan, ez da? Nabarmenduko zenituzke zein diren? Bueno, badira, nik hitz egin dezaket euskara zerbitzua dugun udalei buruz, eta esanen nuke guztiak ez bagara ez, gehienak ari garela honetan. Egia da, nolabait ez, aipatu duzunean ez, askotan ez garela aipatuak ez bakarri gu, baizik eta ez, udalen lan hori, azkenen finean delako pasatzea makrotik mikrora ez, udaletan edo udalerrietan bizi dira gure biztanleak, eta hori horrela denean, saiatzen gara ez, lan hori abiatzen herri batzordetatik. Maider Zukuntza, Nafarroako mapa zabalduta euskara zerbitzuak nondik nora, ez da? Pentsatzen dut mendialde osoa hartzen duzuela, baino eremu misto honetan, esate baterako, Iruñerri osoa beteko duzue, pentsatzen du? Hori da, Iruñerri osoko, edo udalerri gehienetan euskara zerbitzuak baditugu, eta failararaino heltzen da, euskara zerbitzuen mapa hori, eta hortik behiti ez, eta mendialdean esan duzun bezala, herri osatoki entitate gehienetan badago hori betea. Aizu, gainetik badara, aipatu duzu zein lan egiten duzuen, baina euskaraldiaren kontura, zein da zuen rola? Bueno, euskaraldiaren kontura, euskara teknikariak hor gaude, gero hor hartzen ditugun rolak ezberdinak dira ez, batzuetan izanen da implikazio handiagoa, beste batzuetan txikiagoa, gero ez, baliabideak ez, udalok baliabideak jartzen ditugu ez, esaterako Iruñerriko udalerri gehienetan badugu dinamizatzaile bat ez, pixka bat ez, batzordeak sasatzen dituena, baina, bueno, implikazioa ezberdina izan arren, implikazio hori bada ez, bueno, esaterako parte hartzen dute modu aktiboan gure batzordean, beste batzuetan akaso ez, igual ez modu
ez da parte hartzen batzordean, baina bai ez, kanpoan gaude, pixkat ez, babesa emateko, eta anitza da ez, parte hartze hori. Burlatan, zu bertan ari zara lanean, egun hauetan zer nolako giroa, zer egiten ari zarete, saidazu? Batzordea, Burlatan batzordea ja sortu zenez, lehenengo Euskaraldia ez, abiatu zenetik, eta ja da, mantendu dela hor batzordea, eta, azken egun hauetan aritu gara ez, ariguneetan euskarriak banatzen, eta pixkat ez izen emate horretan xaxatzen, ez, jendea animatzen zaigunez, kontuan hartu hartelako oraindik ez, araiz gabiltzala ez, norbaitek izena eman ez badu, oraindik baduela horretarako tartea, eta horretan pixka bat ez. Burlatan aurten ez da egingo ez, ekitaldi berezirik egun hauetan zehar, beste batzutan bai egin izan dira, baina azkenean ez, gure helburua da ez, erabilera horretan ez, pixka aber jendea animatzen den, eta hizkuntza ohitura horiek ez, aldatzea lortzen dugun. Hizkuntzaren inguruan 3 pauso, ezta? Aipatzen dira. Bat, sensibilizazioa euskararen inguruan, gero ezagutza, 2. pausoa eta 3. erabilpena, ezta? Hor daukagu xede eta erronka berezia. Bai, egia da ez, eta beti hitz egiten dugunean ezagutzaz eta erabileraz, ez egia da, biak konparatzea zaila dela ez, azkenean, beti ezagutza ez, bakigu erabileraren gainetik dagoela, baina egia da ere, erabiltzeko gune horiek behar ditugula ez, eta askotan ez, administraziotik esaten da ez, baina erabilera txikia da, baina erabilera hori ere bermatu behar dugu ez, administraziotik, orduan ikuste, zalantzari gabez, ezagutzarena ere badugu erronketako bat, eta ez, ezagutza handitzea dugu helburu, baina zalantzari gabez, erabilera bada erronka handitako bat, eta hori dela eta ez, ere Euskaraldia ez, nik uste konstiente garela ez, erabilera hori handitzea, ezinbestekoa dela ez, eta horretan gabiltza, bai Euskaraldian eta bai toki entitateetan. Euskaraldia bai, 2 astez, 10 egunez gutxi gora bera, luzatuko da, baina nola luzatu eta nola utzi horri, ezta? Urte oro, urte osoan. Nik uste ez, Euskaraldiaren ez, ekimen honekin bai lortu dugula ez, zenbait kasuetan erabilerari eustea ez, eta ni akordatzen naiz ez, egin genuenean Burlatan ez, lehenengo aurkezpen bat, ja duela urte batzuk, ez, peina batean egin genuen ez, eta hor ziren peinakide batzuk ez, eta euskaldunak ziren, baina peinakide batzuek ez zekiten beste horiek euskaldunak zirenik ez, eta nik ustez, olako gauza txikiak aldatzea lortu dugula, eta nik ustez, poliki-poliki, ez, badijoala kontu aldatzen ez, eta, bai, utzi behar zaio, eta nik uste dela pixkatez, olako arreta toke bat ez, nola bagite esatearen, jendeari esateko ez, hor dugu gure hizkuntza ez, erabil dezagun. Bai, hori da. Sarritan ez dakigula aurrean dagoena euskalduna dela, ez da? Aurrekoan zapata denda batean sartu nintzen, eta hor prezioak galdetzen, eta zapata klase guztiak zer nolakoak ziren, eta azkenean, esan nuen, persona hau euskalduna da, ezta? Eta hortik aurrera, naiz eta, arrisku puntu bat izan, hasi nitzaion euskaraz, eta bai, euskaraz aurrera egin genuen. Sarritan belarria prest izan behar dugula, ezta? Importantea da hori bai. Hori da. Mila esker hauniz gurekin izateagatik, eta nahi duzun arte, mila esker. Mila esker zuei. Agur. Bat ere. Begira, badator Bilabesa. Kaixo, Gabon, utziko gaituzu parketik pixka bat aurrerago, okindegiaren parean? Orain, bakarrik edo taldean bidaiatzen duten emakumeek, tarteko geldialdiak eskaditzakete gaueko zerbitzuko linea guztietan. Seguru itzultzeko, Bilabesa zure lekuan jartzen da. Igo zaitez. Mancomunidad de la Comarca de Pamplona. Iruñerriko mankomunitatea. Biatz, rokodromoa, maila guztietako erronkekin ornituriko bulder instalazio zabalak, kirol eskaladan aritzeko lekua, zailtasun ezberdineko bide eta makurdura aldakorrekin. Adin eta maila guztietako ikastaroak, astapenekoak, 6 urtetik gorako aurrentzakoak eta helduentzako entrenamenduak taldeka. Informazio guztia, biatz.com webunean eta sare sozialetan. Biatz rokodromoa, Landabengo industrialdean gaude. Optika Joaquin Alforja. Denboraldi berria eguzkitako betaurrekoetan.
hirian, mendian edo elurretan babestua eta eroso ibiltzeko marka eta modelo berri guztiak dagoeneko zure esku. Optika Joaquin Alforja, udal plaza bat Iruña, begiz begiko zerbitzua. Entzun Famalibin ostiral beltzaren deiotxa, gerturatu eta aprobetxatu ostiral beltzeko eskaintzak eskaera pertsonalizatu berrietan, 15% deskontua eta esposizioko produktuetan 20%. Iritsi da ostiral beltza, Iruñeko Famalibinera. Famalibin, Iratzeko monasterioa 43an eta famalibin.com/Pamplona webgunean. Euskaraldia bertan da azaroaren 18tik abenduaren 2, Ahobizia Belarri prest egin zure aukera jarri martxan, ariguneak, jantzitxapa eta arditzagun kaleak. Informazio gehiago euskaraldia.eus, Euskaraldia hitzez egiteko garaia. Abenduaren 17an Atortxurroko 27, gertu. Euskal preso politiko guztiak etxean izateko gertu gaude eta ospatu nahi dugu. La Furia Mafalda, Nogen Bulego, Angelus Apatrida, Sociedad Alkolika, Merina Gris, Eskakitan, Segismundo Toxikomano eta askoz gehiago. Eskuratu sarrerak interneten, atortxurro.eus. Aukeratu rola. Esaidazu nola. Egin dezagun froga. Ni, hemen nago ni, goizarratxeta gau. Hau, narabiena, biziala sortzen hau. Behin eta berriz errepikatu dugu, ezta? Ongi dago antolatzaileen topagunearen, Nafarroako gobernuaren, udaletako euskara zerbitzuen azalpenak entzutea, baina hemen egiazko protagonistak Ahobiziak, Belarri prestak, ariguneetako ordezkariak dira, eta jarraian gurekin proletalgoaren arigune 2 izanen dira. Volkswageneko lan batzordeko 2 kide ditugu gure artean, Esteban Lizarbe, egunon. Egunon. Eta gurekin beste alde batetik, Oskar Barinaga. Egunon. Eta Emauseko tropuketarien izenean, Aziz Arbide. Egunon. Bueno, zer modu, zongi? Zongi. Bueno, Oskar, Volkswagenen arigunea antolatu duzue, enpresaren ekimenez, langileen ekimenez, nola izan da kontua, Alemaniatik esan dizuete baietz? Bueno, ez, Alemaniatik ez digute deuz, eskatu behinean, baina ez digute deuz, ez. Bai, langileen artean, antolatu dugu, txapak banatzea, eta, argazki bat atera genuen atean, eta, momentuz hori, arigunean agian urren urterako. Esteban, antolatu duzue, lan batzordearen inguruan zuek izan zarete bultzatu duzuenak, ezta? Bai, hori eginda, urtean behin egiten denez Euskaraldia, Volkswagenen zerbait egin behar dugu. Orain arte, Volkswagenen normalki Euskararen aldeko ekimenak beti langileengan sortu da. Volkswagenen normalki ez du ezer egiten Euskararen alde. Normalki Alemaniarra, erdera, eta hori, eta betidanik izan da horrela. Euskararen alde egin den guztia beti langileen ekimenez izan da.
Aizu, pensatu zenuten Euskaraldiarekin bat eginen dugu. Momentu horretan, zer pauso eman zenituzten aurrera? Hori, beste sindikatu batekin hitz egin genuen, enpresa batzordeari eraman genion proposamena, ohar bat plantillari ateratzeko, hau batez, atera zen, hori da nahiko garrantzitsua. Eta hori, bazteko bihar, txapaz jantzita, eta hitz egiten hasi, eta listo, eta momentuz hori. Aizu, zema langile zaudete Volkswagenen? Zema langile? Izanen gara 4.500 inguruan. 4.500, eta Euskaldunak zenbat? Ez dugu kopururik, baina, txapai esker, badakigu gu pentsatzen dugu, baina asko euskaldun gehiago gaudela. Bai, eta, beste galdera, zailagoa oraindik zenbatek hitz egiten dute euskaraz? Hor, segulako zalaparta egonen da Volkswagenen, ez da? Bai, baina, nik uste dut, euskaraldiari esker, gero eta euskara gehiago entzuten da kateetan. Naiz eta euskara hibridoa izan, ez da? Euskara eta erdera erabili, baina behintzat ikus dadila entzun dadila apur batean, ez da? Hori da, eta hasi gara, plantearen aurrean, egia dela euskaraz hitz egiten, eta hor gaude jarraitzen. Egia esan, euskaldun pensatzen dugu, baina gehiago badaude. Seguru. Bai, ni urte asko dara matxat Volkswagenen, eta nire adinekoak, ezagutzen ditu nortzuk hitz egiten duten euskeraz, eta normalki haiekin beti euskaraz egiten du. Ni egiten dudan lekuan, hor, euskaldun gutxi daude, baina haiekin beti euskaraz egiten dut. Baina hori, konprobatzen ari zara, sartzen ari diren gazteak, gazte asko badaki euskara, eta normalki ez dute erabiltzen. Orduan, guztion lana da, saiatzea haiekin, beti hitz egiten duzunean, eta haien gana joaten zarenean, euskara erabiltzea. Euskaraldiarekin bat eginen dugu, pensatu zenuten, bai, aurrera eraman duzu ekimen hori, baino enpresari zerbait eskatu. Hori pensatu duzu, ez dakit langileentzat euskara ikasteko orduak, haien ordutegietatik zatitxo bat ateratzea, esaidazu, Oskar? Bai, otsaian eskatu genion, euskara plan bat sortzea, eta hain zuzen ere esan ziguten ezetxe. Bartzelonan ez zutela egiten, eta hemen ez da ere. Alemana ikasteko aukera, bai, agian? Alemana, ingeleza, baina euskara momentuz ez, baina saiatuko gara berriro eskatzen. Bueno, Asiz, Arbide, egunon zuri ere, berriki izan ginen saioa egiten trapuketarietan, ez da? Berriozarren, eta ikusi genuen Euskaldun franko zegoela, edo behintzat euskara ikasteko, hitz egiteko aukera badagoela, ez da? Trapuketarietan. Bai, datu azdiak eskatuko, ez? Bai, 180 esanen dugu, ez, hainbeste ez. Ez egia zen bagaren, baina, bai, egiten dugu euskeraz, entzuten da, eta jendea konturatzen da, beste herri txiki bat garela, kanpogetik heldu diren asko gere, beren herriaz gogoetatxo bat, esate bateako, Hego Amerikatik, ketxuaren inguruan, bertako hizkuntzen inguruan, monak itzaiten zuen, eta guk pixka bat, eta hola. Haizu, zenbat jatorritako jendea iristen da trapuketarietara? Munduko atlasa zabalduta, esaidazu... 40 bat, bai. Bai, hainbeste. Beraz, hizkuntza franko entzuten bertan, ez da? Bueno, 50 urte bete dituzue, esan diazu gutxi gora bera, zenbat euskaldun zareten? Daturik ez dakit, baina, lan orlo guztietan bagaituk euskaldunak, eta gure artean batzuk beti egiten diau, eta beste batzukin, aipatu duten bezala, gazte batzuk sartzen dira, eta euskara erdoildua esaten dena, ez, antxe ikasi zuten garaiko, eta gurekin hasten dituk pixka bat berriz ere rekuperatzen, eta euskaraldiaren kontura horrek zer isla izan du zuenean, ez da? Nik
dakidala behintzat, zera berezirik ez, osea, pues, aipatu da, bat egiten dugula ekimenarekin, beti jendea horren kontura pizten dira, zeak gogoak edo ikasi beharko genuke, traperoetan betianik izan dira taldeak euskara ikasteko taldeak, eta ekimenak euskara inguruan beti izan dituk. Eta oraintxe bertan honen kontura, ez seguru, behar bat sortuko duk zerbait. Bueno, kotxe hibridoak egiten hasi beharko duzu, ez da? Bueno, hibridoan gehiena. Oso ongi, mi esker honiz gurekin izateagatik Oskar Barinaga, Esteban Lizarbe eta Aziz Arbide, nahi duzuen arte ongi izan. Eskerrik asko, peleo. Eman bide Euskal Herria irratiare! Euskal Herria irratia. Inkestagilek galdetzen badizute, esan ozenki, Euskal Herria irratia entzuten dut eta arronago. Egin dezazun bidea. Antsoaingo Euskaraldia, antzerki euskaraz, azaroaren 19an larunbata iluntzeko 7:30 Antsoaingo antzokian, behi jasa, genero indarkeria eguneroko ogia den etxe batean, sarrararazten gaituen antzezlana. Sarrerak 7 euroan salgai labur.eus, marra Y2 OED elbidean. Antsoaingo berdintasun zerbitzuak antolatua, euskara zerbitzuarekin lankidetzan. Ezkaba asesoritza, elkartei, autonomoi eta pertsona fisikoei zuzendutako zerga eta kontabilitatea aholkularitza. Ezkaba asesoritzan gure bezeroen aurrezki eta onura mailako hobetzea dugu helburu. Urte askotako esperientziarekin, beti bezeroaren gandik gertu, aholkularitzarik onena emateko. Burlatan, Ezkaba asesoritza, asesoriezkaba.com. Pozik gaude Ermitagainako merkatuan zu ikusteaz, bertan lanean ari baikara zerbitzurik onena, kalitatezko produktuak eta higiene eta osasun baldintza onenak eskaintzeko. Baina erosketak etxera eramatean nahiago baduzu, deitu 644-5 telefonora edota sartu merkadoenkasa.es webgunean eta enkargai ezaguzu zure erosketa. Ermitagainako azoka beti zurekin, Nafarroako gobernuaren diru laguntzarekin. Sukaldean sartzen zaren bakoitzean 80. hamarkadara itzultzen zara? Sukaldeko distribuzioa deserosoa egiten zaizu? Bisagrak eta tiraderak gaizki dabiltza? Sukaldea zaharberritzeko garaia iritsi bada, kozinas larrarekin noski. Neurrira diseinatutako sukaldeak sojoa sukaldeen banatzaile ofizialak gara. Mutiloako industrialdean eta kozinaslarra.comen aurkituko gaituzu. Badakizu kozinaslarra eta sojoarekin zure ametxetako sukaldea. Natura eta kirola maite dituzulako, ibili, txirrindulaz mugitu, garraio publikoa erabili. Basati kirolak, Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruñeko bihotzean gaude. Erosteko beste modu baten alde eta elikadura osasungarriago baten alde egiten baduzu, zatoz Iruñeko zabalgunera edo jarri harremanetan eskura dituzun 60 saltokiekin gure webgunearen bidez, mercadodelensanche.com. Kalitate goreneko produktu sorta handi bati buruz aholkularitza jaso, zabalguneko azoka gurea den horretaz arro, Nafar gobernuaren diru laguntzarekin. Ezagutu Caja Ruralen disfruta seguro plana. Babes handiagoa izango duzu aseguruak taldekatzean hilero ordainduz. Gainera, abantaila esklusiboak izango dituzu. Kudeatzaile pertsonala, orientazio medikoa eta telefono bidezko aholkularitza juridikoa, aisialdiko esperientziak. Gozatu bizitzaz eta gainontzekoa Caja Ruralen esku utzi. Kontsultatu baldintzak seguros.rga.esen. Zaindu gabeko eguna
atzean pilatu Euskaraldia.eus eta euskalherriirratia.eus webguneen bitartez gaur saio berezia Euskal Herri osora, mundu osora zabaltzen ari gara. Globalean pensatzen ari gara, baina jakina, lokala ere antzi gabe. Jarraian gurekin gure inguruko bi kide Euskaraldiaren inguruko Iruñeko eta Iruñerriko koordinatzaile den Irene Narbarte daukagu, egunon. Egunon. Eta Euskaraldiaren Nafarroako batzordeetako koordinatzaile Jon Zapata. Egunon bai. Bueno, Jon, Nafarroako batzordeak zenbat dira gutxi gora bera? Zenbat diren zehazki ez dakigu, batzuk antolatzen dira herri mailan, beste batzuk eskualde mailan eta bai esan dezakeguna da, Nafarroako eskualde guztietan gaudela, hori bai. Bueno, eta Iruñerrikoak zenbat? Ditugu 16 inguru, Iruñeko auzoak eta Iruñerriko herriek osatuta. Aizu, eta Euskaraldiaren batzorde horietan zer lan egiten duzue? Azken finean beti esaten dugu, Euskaraldiko batzordeak badirela Euskaraldiaren muina edo berez ekimena aurrera ateratzeko gakoa eta ze antolatzen dute, berez haien herrietan egitasmoa aurrera eramateko edo beharrezko lanak egiten dituzte. Horien artean, ekimen desberdinen antolaketa, izen ematea jaso, txapak banatu, denetarik. Aizu, Euskaraldiaren batzorde horiek sortu bai, baina nola eman segida, ezta? Urte osoan, hori izan daiteke oso erronka, ez dakit, ez da erresa, baina agian, ez dakit, hori ere, helburu hori pentsatu duzue sarritan. Esan dezakegu ideala dela bai noski baietz, ongi legoke. Eta nola luzatu, ez da? Nafarroan zer lan egiten ari zarete, zenbat batzorde? Gu, Iruña eta Iruñerriak 16 batzorde ditu gutxi gora bera, eta egiten dugun lana da nahiko antzekoa, pixka bat herriaren errealitatea ezagutu, eta horren arabera lan batzuk edo beste batzuk aukeratu, batzuk egin dute aurkezpena, kontzertuekin, aurkezle bereziekin, beste batzuk mailak atera, informazioa emateko, txapak banatzeko puntuak daude herri eta auzo ezberdinetan, bestela ere hemen Iruñan San Anton kalean, 24. zenbakian ere txapa jasotzeko eta informazioa jasotzeko gunea daukagu, denda, eta pixka denetarik. Aizu, Jon, Nafarroan, batzordeak zenbat indar gehien, zein zonaldetan edo esaidazu? Bai onartu behar da igual batzordeko puru gehien dugun eremua, bai iparraldeko eremua da, mendialdekoa izaten dela, baina ez horregatik indar gehien daukan eremua da hori. Bai gero sorpresa oso politak izaten ditugu, Bianara, Lodosara jeisten garenean eta batzorde potenteak aurkitzen ditugunean ere. Oso ongi, aizu, eta zer gehiago arratsalderako, ezta? Deia eta hortxe daukagula zentralen, ezta? Deialdia. Zer egingo duzue, zer prestatu duzue? Prestatu dugu jaialdi txikitxo bat, Iruñan eta Iruñerrian eta Nafarroan lanean ibili garen batzordea eskerrak emateko, hiritar guztia nahi duenak parte hartzeko, pixkat Euskaraldiaz ere gozatzeko eta puntu bat izateoko denok elkartzeko bertan, eta gozatzeko ere, eta erabaki dugu pixkat musikaren inguruan ospatzea, eta horregatik zentralen egingo dugu gaur, arratsaldean tartetxo batez, gozatu musikarekin. Eta Jon Zapata dantzan, ezta? Hori esan diazu lehen? Dantzan bukatuko dugu bai ziurrenik. Seguruenik, luzatuko delako festa hori? Espero ez bihar lana egitea tokatzen zaigu eta... Gogoratu dezagun beste behin, nor izanen den zentralen gaur arratsaldean, ezta? Bai, egongo da Olaia Inciarte, Broken Brass Band, hori da, hobiz ez daia, ez? Ni ere nahazten naiz, lasai egon. Eta gero Reimi, DJ Reimi, ere ibiliko da hortik. Oso ongi, Euskaraldiaren antolatzaileak Iruñerrian eta Nafarroa osoan, Irene Narbarte eta Jon Zapata. Mila esker eta nahi duzuen arte ongi atera da guztia. Eskerrik asko. Euskalherriairratia.eus Iruñerria entzun, ikusi, gozatu. Zure negozioari bultzada eman nahi diozu? Ekitaldi baterako deia zabaldu nahi duzu? Jarri iragarkia zurean, gurean, Euskal Herria Irratian. Publizitatea bertatik bertara.
onekoa izan eta bakea. Aski alda maite dut ozen esatea. Euskaraz bada zerbait, hitzeko izatea. Esazu hitz bat asendotuko naiz, hitz bakar bat esua pizten du maiz. Martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zu etxerako eta zu kalerako, jolaserako eta lanerako. Martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Triste gaude, 3 minutu besterik ez direlako falta, gaur Iruñeko bihotzetik, Gazteluko plazatik, Laba elkartetik egin dugun saio berezi hau amaitzeko, baina aldaber pozik izan ere horrek esan nahi du, gero eta gutxiago falta dela Euskaraldia eriketa kolektibo eta zoragarri hau abian jartzeko. Beraz, agurtuko dugu hemendik egin dugun saioa, gogoraraziz zeitzordu daukagun gaur arratsaldean, beraz, Euskaraldiko Nafarroko koordinatzaileetako bat antolakunde horizontal horretan. Iñaki Sagardoi, zer daukagu arratsaldean, ze ordutan, non zer? Bueno, 7:00 gutxitan, ateak irekiko ditugu, zentral aretoan, aukera ederra izanen dugu, bihar hasiko den Euskaraldia ospatzeko, elkarrekin txapa jantzeko, eta jantzeko, eta musikari eta musika ederraz gozatzeko. Lehenik eta behin Broken Brothers eukiko duzue, hemen gozatu dugun taldea, baina formazio ampliatuan edo handituan, ez da, hemen bainoago. Eta horretaz gain, gure erazkenean ekartzerik, lan arazoak direlako, ekartzerik ez dugun izan abeslari gazte bat, Olaia Inziarte, oso indartsu datorrena, diskoa karrikaratu behar duena, Durangoko azokarako, eta kanta zoragarria dauzkana. Bai, hori da, heldu den astetan uste dut aurkeztekoa duela diska, eta gure eratorriko da bera ere, arratsaldean formatu txikian, baina goxo entzuteko aukera izanen dugu. Ze osagai gehiago musikaz gain, zen abarmenduko dugu zeizlaeri izanen dira? Bueno, azkenean ez da oso ekitaldiola edukizkoa eta potoloa izanen da bereziki ospatzeko momentu bat, eta dudari gabe egonen dira olako sorpresatxoak, egonen da hitza, baina gehiago da elkarrekin gozatu eta gozarazteko. Eta elkarrekin jatea, okerrezpan naiz. Eta datea. Esan didate otamena badela. Bai, zerbait bai. Hori amu interesgarri bada, zalantza izpiri gabe euskaldun ontzat. Baina badakizue garaiz heldu behar dela bestela lakotan. Horretarako, ez da? Ederki. Okerrezpan naiz, 4 gutxitan zabalduko dituzu ateak. Hori da, 7:00 Bueno, ederki, beste kontu bat, alako interes publikoko informazioa beti biltzen gara, azkenean txapa galdu dut, eta ezagin non lortu gehiago, eta non lor ditzakegu, egunotan txapak baldin eta dauzkaguna galtzen baditugu? Bai, goizean zerraipatu dugun moduan, Iruña herrian eta Nafarroko herritan bizizaretenok, segurazki herrian hartzeko aukera izanen duzue, zuen herrietan, batzordek ala albideratzen dutelako, baina Iruñean, bereziki, txapak egonen dira alde batetik Xabier Karrikan, Karrikiri Karrikadendan, eta baita ere, Euskaraldiko lantaldetik montatu dugun bulegoan, dagoela San Anton kalean, 24. portalean, betiko oinez den da. Ederkin, bada Euskaraldiko lantaldearekin saio muntatzea plazera izan da, Iñaki Arrazasun mordoa eman diguzue, Laba elkarteko lagunei gisaberean, lana gogotik egin behar izan dute eta baldintza ez oso egokietan, gure kableria guzia hemen tartean izan da, oroitaraziko dugu bazkidea behar dituztela, Labako lagunek eta bide nabar esan da Euskal Herria Irratiak ere bai. Beraz, hori esan eta gero, gaur arratsaldeko 7:00 jantziko ditugu txapa, hortik aurrera txapa emanen dugu, astindu ditzagun lagunok gure hizkuntza ohiturak etxean, lantokian, kalean, tabernan, kafetegian gauden leku guztietan merezi duta. Hasieran esan dugu, oso ongi dago Irulegiko eskuaren kontua, baina hemen garrantzitsua dena eta erabakigarria euskararen etorkizunerako egungo euskaldunok egiten duguna da. Beraz, ekin hitzez ekiteko garaia baita. Hori da. Mila esker.